Irakaskuntzan bidea egin nahi duzu? Ikasleen bide laguna izan? Transmisio zubiak eraiki nahi badituzu? Etorri Mondragon Unibertsitatera! Bigarren hezkuntzako masterra bi modalitatetan eskaintzen dugu. Alde batetik modalitate presentziala, eredu dualian eskaintzen duguna, eta beste alde batetik modalitate onlinea. Modalitate presentziala eredu dualian egiten da, ikasturtiaren zati handi bat ikastetxean pasatuz. Online modalitatea lanean dagoen jendean dako pentsatuta dago, saio presentzial gutxi batzuekin eta formazioa borobiltzen da praktikaldiarekin. Modu presentzialean edo online. Eredu dualean edo zure erritmora egokitutako praktikaldiarekin. Mondragon Unibertsitatean master hau itxi aukeratu dut, lehenik eta behin euskaraz dalako, eta online eta erdi presentziala danez, hemendik kanpo be lan eitzeko aukeria eskaintzen doztelako. BH Masterra Mondragon Unibertsitatean erabaki nuen berrikuntzan dabilen unibertsitatea badalako, eta masterran izaera dualak alderdi praktikoen lantzeko aukeri eman ditelako kurtso hasieratik. Talde txikitan, metodologia aktiboekin eta erronken bidez ikastetxe zein ikasgeletan aritzeko prestatuko zaitugu. Erronkazalea bazara, ikasi Euskal Herriko hezkuntza sistema ardatzean duen masterra Mondragon Unibertsitatean.